Azparneko bastimendu famatu bati bigarren bizi bat eman nahi diote. Lekukoa izeneko kooperatibako kideak diru-bilketa kanpaina bat abiatzen dute suriatea arraberritzeko. Ostatu jatetxearen kudeaketa urte hastapenean hartu eta gero, eraikuntza osoan obrak egin nahi dituzte, bizitegi sozial eta kultural bat baita etxe bizitzak sortzeko estaietan. Nahi dugu eraikin hori dena errotik arraberritu. Adibidez, sokaldea tokiz aldatu beharko da, eremu kulturala giberean eraikitzean, baina batez ere gainean 8 apartamendu soziala eraiki. Badu 20 urte elkarteak badirara hemen biltzen direnak, bere tokia eta bere arrazoina badu aspaldidanik. 2003 urtean, 128 pertsona elkartu ziren sozietate baten sortzeko eta eraikina erosteko, baina gaur egun zaharkitua da. Herritar batzu jadanik mobilizatzen hasi dira, EHZ eta festivalak edo gau eskolak erabiltzen duten toki euskaltzaleunen berpisteko. Parte hartzen dut nire bi aurrekin, zeren proiektu hau biziki interesanta gauzitu dugu. Beharrezkoa zen zerbaiten egitea. Importantena da eskuararen gune baten ukaitea Azparnen ere. Arraberritze obrak bat kakotx 9 milioi eurotan estimatu dituzte, kooperatibak 120.000 euro behar lituzke proiektua abiatzeko, emaitzak interneten egin daitezke.